Kodomeka, zorionak, biztu da Kristo, aleluia. Baina gaur ikusten dugu, nolako izan behar da gure testigantza. Pedrok lehenengo irakurgaian esaten dauzkun moduan. Gu testigua gara. Ikusi dugulako, erakutsi behar dugu gure bizitzagaz, zer gertatu zan Jerusalenen. Eta horrezegatik, geuk pentsatu behar dugu gaur dala eguna. Gaur da momentua esateko biztu da Kristo. Bere biztuera emoten dau itxaropena eta bizitza geure eguneroko bizitzarako. Eta geuri dagokigu hau bizitzea eta hau egitea. Eta ez beste bateri, geuri. Beste bateri eniz. Geuri dagokigu hau egitea. Eta gure bizitzagaz egin behar dugu hau. Ezin dugu bilatu biziri dagoa nahi jobian. Eta horrezegatik, gure eguneroko bizian dao zan harriak nok mugiduko dau. Nok mugiduko dau geu biziaren aldeko gauzak egitea. Eta emakumei gertatu jaken moduan, goizaldian hilobira joan ziren, urazain garri eroiezela, Jesusen gorpua usain gozo zigurtzeko. Bere maitasuna noraino ailegatzen dan ikusteko. Bidean joatearakoan ikustien zailtasun bat. Zelan helduko gara beraren gana. Nok mugiduko eta deusku harria. Zekien Jesus biztu egin zala eta dagoeneko zegoala hilobian. Horregatik, Jesus maitatu eta bere atzetik jarraitu. Hilobiran ez doazan emakumeak gauza garrantzitsu bat agertuko duzkue. Kristau izatea da Jesus maitatzea. Hau da, bizitzakuneren baten bere jainkoak eta niri eta gizadire munduzkun onena dala somatzea. Kristau iztia. Jesusen atzetik jarraitzea da. Nez eta jarraipen bete-betea izan, bere berbak entzun eta gordetzea da. Bere urratzen atzetik jarraitzea. Pertsona guztien bizitza hobea, gizatarregoa janguikoaren estiloaren arabekoa izan daiten. Eta bakotzak egiten dugun bide horretan. Batez be bizitzen gau iluna datorrenean. Emakumen galdera berak egiten duguz geu be. Nok mobiduko ete duzku hilobiaren sarreran dagoan harria. Galdera hori geure realidadea erakarri eta honan esango leuke. Zelan suspertu nire fede motela. Benetan uste dut merezi dagoela Jesusi bere berbei, bere bizitzari arreta eskaintzea. Kristau izatea, posindari txaropendan eretzat. Hau itxura bakarrik, gainditu egiten gaitu egia onartu. Nok mugidete deusku hilobiaren sarrerako harria. Ez da bakarrik nahiko, hauz, autotzea. Behotza zabaldu egin behar duguz, geure burura bizira zabaldu. Arritu eta gainditu egiten gaituen egia onartzeko. Jainkoak berpiztu egiten dau Jesus. Eta horrezegatik geuri be tokaten jako egitea. Jaunak atara izela etxaroben bako kristau izatearen. Kristo berpiztu ez balizlez bizidan kristau izatearen. Bakarrik behar azoi, zilborri begiratzen dutzen kristau izatearen trampatik. Berpizkunde pasko zoriontzua, jangoiko aitak moindu izula Kristo berpiztua zuen bizitzetan okitzeko doea. Egun honetan heriotza garaitu dauan zure seme bakarraren bidez, betiko biziaren ateak zabaldu duzkuz egizu, gure jaunaren bizturako, festaburu ospatzen dugunok, zure esparetoak erabarriturik biziaren argira biztu gaitezela. Eukaristia azten da, Kristok berpiztu dalako, lau albotatik atera behar dauan posesko kantu honekin. Gaur erpiztu egin da, honetan, hainbeste errepekita dugun gaur egun salbifiko hori heriotza garaitu dau. Orain infernutara jaiztea ulertu dugu, handik heriotza amaitzeko, berak agintzen ditu, eta bizitxoetan gidatzen gaitu. Eskatzen dutxago janari onardi ezagula gaur, bizi dugun pusak guk susmatzen dugun atxan dezala. Espirituaren egin dezala. Espirituaren aldeko berritzen bizitza berrira, berpistera gara matzala. Pasko posez eskaintzen dutxu jauna sakrifizioa. Beronek sortzen dagoelako eta janaritzen
harrigarriro zeu ere eleiza. Posak gainezka jarraitzen dau. Pasko posak garamatza gaurko eguneko alaitasun horretan bizitzera. Horregatik eskatzen dut jaunari sakrifizio xume hau. Kristoren eukaristia miragarri dan truke zoragarri. Hori berriro bizitzeko aukera ematen duzkuna. Kartolintzuako, kristauentzako janari bihurtzen da. Astero, egunero ospatzen dugunean, gure begirada beti Kristoa intzatsuarena nio jun behar da. Da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri zu, jaun hori beti gorestea. Baina pos handiagoz eta berairaz Kristo gure Paskoa egite eskaini izan dan egun honetan. Bera da munduko pekatuak kendu dauan egiazko bildotza. Bere eriotzagaz gure beriotza ezerestu, bere biztueraz gure bizia barritu dauana. Askotan ez dut hau egiten, baina iazko lehenengo parrafoagaz hasiko naz. Embolismoa hasten dela erakusten dugu. Prefazioaren lehenengo zatia da. Embolismo horretan argi eta garbi argitzen gait eta gaur dela Kristok zehazki. Inoiz baino gehiago esaten dagoala. Zu gora patzea Kristo gure Paskoa. Imolatu dauan, egun aintzatxo honetan. Liturgiaren gaur be, askoz indartsuagoa eta presenteagoa da. Kristau bakotzak bizi dugun bidea erakusten duzkun egun hori. Lehenengo eta behin irakurri behar dugu hau, uste dut oso importantea da, bedeare beharrak, bere, egiazko bildotza, eren aurrean paratzen gara, guztiok deitzen dugun salbamen hori bizitzeko eta bereziki, Kristo gorez Paskoa egun honetan gaurko egunean biztu egin da. Kristo bizea ematen duzkuna bizitzeko, benetako bildotza da bekatuen barkamena, ekarri duzkun, iez infernoa jatziz, eriotxaren erditek, eriotzea zuntzitu dauana. Eta bere datuko zaharrena, deabroa. Eta zertarako hori da, bizitza berrian baten duzkuna. Jaenko zain duzure leiza, maitasun handiz, Pasko sakramentuaz bizibarrituak biztuaren argira, heldu daiten. Ikari estea baitzeko gari zuba osoan zehar eskatu dugun errokiaz babesteko eskatzen dut zago jaunari. Horrela sakramentuek euren elizea berritu ondoren. Kristoren gorputzari kide barriak emon deutzezan. Beste konfediaz sendotuta izan dain eta bizi ogia zelikatu gaitezen. Egun baterako berpizko ondaren loraina iristeko. Pasko zoriontzoa, ibilbidea, garizumakoa eta azte santukoa maitxo egin dugu, baina gure Kristau bizitza tinko iraun behar dau bizia emateko.